Jende askotan etortzen zait esaten beldurra ematen diola poesiak. Eta badire urte asko pixkat horrekin kezkatuta nabilela, ez? Alde horretatik amua liburuan ikuste dut amu egokia dela beldurra duen jende hori erakartzeko, ez? Ze azkenean, behar bada poesiera hurbiltzen gera eta pentsatzen dugu poesia matematikako ariketa bat dela, ez? Eta destifratu behar degula zer esan nahi ote duen poetak eta dana zehaztasunez bilatu. Eta nik uste hurbilketa okerra dela hori, ez? Agian gehiago beni dela musika balitz bezala hurbiltzea, ez? Eta pixkana hitzetan aurrera joan ala, poeman iradokitzen diren irudiak eta gauzak, hoiei nolabait zuku ateratzea, ez? Azken batean poetak sentimenduekin eta gogoetekin lan egiten du, baina ez du horrekin bakarrik lan egiten, ez? Sentimentuak denok dauzkagu, eta azken batean, poetarik asuntan dagokiona da sentimendu horiek hartu eta nolabait landu, literarioki landu, eta emaitza borobilago bat eskaini irakurleari, ez? Eta alde horretik, esango nuke, amua lanketa horren emaitza dela, eta musika bezala irakurtzen duen irakurleak agian poesia beste modu batera ulertuko duela, ez? Eta beharrezkoa dela agian ariketa hori egitea, ez? Ez beldurrek izatea, eta ulertzea poesian, nahiz eta eguneko unean ez ulertu poema batean jartzen duena, agian pasarte batekin, zatitxo batekin, irudi batekin, horrekin nik uste beteta geratu daitekela irakurlea, ez? Eta era berean, bere aldetik jartzen duen horrekin, idazleak edo poetak proposatzen dion partitura hori osatu egin dezake, ez? Bere barruan.